iglu horietan botatakoak ona datoz. Brikak, metalazkoak eta plastikozkoak. Nizu zaitut gaueko gintzan beti zu. Arau errez batzuk bete behar dira. Ontziak garbi eta hutsik bota behar dira, tapoiak kendu eta ontziak banan-banan mota, ez sartu bata bestearen barruan. Nizu zaitut gaueko gintzan. Ikusten, ez da batere kostatzen zure apurtxo egitea, ezta? Egia da, ingurumena zeurea da. Zeure apurtxoa egiten ari zara ingurumenaren alde? Informazio gehiago, ingurumena.net eta 012 telefonoan.